estarten da, eta berriro ikustea agarri YouTubeen. Comenzando dago. En directo jartzeu, vale, ya está, ya bai, oin bai. Matak edita motu. Zereko? Politikai, oi? Hostia. Vale. Freina oain pasakoet. Kodigo de inserción jartzen da. Bueno, zuek aukaztu hartzea oain, egia. Eski beno, egin hemendik kanbiatzea genuen. Emailez bidatzea genuen, baina, bueno, ya está. Nik bihatzen nuen hemendik area, baina, bueno, oain ja handik itegu, zein diteke. Baina, amaia bauka hartza ez dela, ez, edo... Bueno, nik bihainen guen. Ya está, bai. Bai, txertan. Vale. Bai. Ez, nik hemendik biri, horrea eta hemen goi. Bai. Hoi da. Vale, printzipioz hemen ja dena listo da. Vale. No ondo. A ver... ondo jutean. Espero baiet, así que... Vale, oso ondo. Venga, urtzi, eskerrik asko. Agur. Opa, Jon, kaixo. Zumuz? Da ondo? Bai. Zer soinu da honez? Ez dakit, hoi diferente ikusi dugu zen. Zer? Justu audioko toma. Berez ukitik ziren. Eskubuelta mandiente. Hau bida baduen izan guztiko, ez talde hori daude. Abuztuan ukitzekoak ziren. Ez dakit oso ondo ukituta honez. Bai, konexioa eta ondo da, hartu gabe. Da ondo? Bai. Audioa probatzen duen? Bai, posible bali bada bintzat?
bai. Nintzitzen pixkat? Bai, keixo inatz, bai. Lan ondo? Ondo entzuten da? Bai. Vale. Nahi bazuko bajo garko eta? Pixkat oian zunan ez dela ito baino. A ver. Bai. Vale. Ustez. Bai. Vale, ondo. Ondo. Bai. Oizteitu, piztuta itzali, itzeiteztu nuen itzali edo eta bestea. Mutean jartzeu, itzali ez duitzen, baina, bueno, uste dut, Bai. Gutxo Agarroin? Bai. Entzuten dara? Berriz aber? Bai. Vale. Bai, inatz? Bai. Daukaten dago bakriteka, Bai. Aurea, bai ez inatz. Zer? Bai, onitzen da ondo. Bai. Hemen erdia. Bai. Zuk esan saldu da. Azitusia, zer dut? Bai. A ver, segundo bat. Bai. Bai, ez? Vale, da ona jota da lehenengoa. Osa, justu lehenengo da lako sartuta. Hori da. Bai. Vale. Eta kamaran pestainak berdin dio, ez? Baten da egin eta hori. Hoi da. Vale, osa, directamente sartzela... Vale. Bai. Bai, hoi jarrita dago, Osa, hoi erretin dago baita, bai. Bai, netera gero izan da pixkat, igualizador eta pixkat etxindet, eta bestela entzutezan kriston pila fondoko soinua eta hori. Eta hori nire jetxindet behintzat fondoko soinua gutxo entzuteko eta garbiko estatzeko. Así que, daukatena da, osea, main iota eta lehenengo kanala iota, eta gero, HDMI, osea, lehenengoa, hau da, kamara lehenengo da desanuta kanona, HDMI bat iota eta beste guztiz etxita. Osea, HDMI bat baita etxin bat. Bai. Ondo?
oso gertu daukete, baina, bueno.